dena buruntzok eta ingoik fijo. Gorraek, ingitzekatu da ingo. Seguro! Bai ados. Ni Beñat García naiz, Asteasukoa eta 31 urte euzkat, eta izatez, kirolaria naiz eta hezitzailea hemen herrin eta inguruko herri askotan. Jendeai laguntzeko grina nik uste, oso txikitatik etortze zaitela, fibromialgia abordatzen proiektua dator, nik nahi nun nire burua gainditu, kirol erronka desberdinetan, eta pentsatu nun zeatik anez, nik etxean sufritzen duten gaixotasun hori, erronka horietan ikusgarritasuna eman. ¿Cómo le ves a tu hijo? ¿Está preparado? Bueno, le veo muy motivado, está dándolo todo y sí, con muchísimas ganas. ¿Crees que va a ser capaz? Sí, yo lo tengo clarísimo que sí, hace lo que se propone. Bueno, pues yo estaré en la plaza de Asteasu en el recibimiento y preorganizando un poquito todo lo que es el Ongi Etorri y sobre todo disfrutar muchísimo de verle entrar y de ver que ha conseguido lo que él quería. ¿Os ha llevado mucho trabajo preparar todo el reto? Sí, la verdad es que sí, que lleva muchísimo esfuerzo, muchísima gente, y que somos muy afortunados porque tenemos muchísima gente alrededor y todo el mundo está poniendo su granito de arena y estamos haciendo una playa enorme para flotar allí el barco pirata. Bueno, Elena, ¿cómo ves el reto de Beñat? ¿Lo va a conseguir? Vamos, que lo va a conseguir, no tengo la menor duda. Que está como una puñetera cabra, también no tengo la menor duda, pero bueno, me parece una locura maravillosa. ¿Qué te parece el apoyo que le está dando para visibilizar lo que es la enfermedad y todo el proyecto de fibromialgia abordatzen? Pues me parece fenomenal, me parece que es una pena que se tengan que hacer cosas de estas para visibilizar este tipo de enfermedades. Pero bueno, me parece una maravilla. Y que la gente joven esté ahí peleando. ¿Y cómo es vivir con una persona que tiene esta enfermedad? Pues complicado, yo me imagino cómo tiene que ser para ella. El día a día tiene que ser un horror. Antes quedabas con ella, en cualquier momento se animaba, era una persona alegre. Y ahora le llamas, oye, vamos a hacer una cena de chicas. Pues no sé si podré ir. O depende de cómo me levante, o una comida, o lo que sea. Entonces, ¿cómo le ha cambiado la vida? Pues vamos, de blanco a gris vamos a dejarlo, no negro, porque tiene mucho humor y tiene muchas ganas de salir, pero complicado, muy complicado. Zabalaren burro, Y yo lo veo un poquito preocupado, pero bueno, con muchas ganas y yo creo que lo va a hacer porque es que lo tiene en la cabeza y a no ser que pase algo raro, él yo creo que lo va a poder hacer. Pues a nivel mental, en principio que no, sobre todo que no tenga ninguna lesión así importante, lo demás tiene que aguantar pues el no dormir, creo que es lo que más le puede influir. No estás acostumbrado a estar 3 días sin dormir haciendo ejercicio, entonces eso es, yo creo que va a ser duro. Pues todo lo que me encarguen lo voy a hacer. Pues tendré que estar en puestos que se van a montar en los pueblos para hacer un poco de merchandising y un poquito de también publicidad. Y luego pues el coche disponible para lo que necesiten los corredores o cualquiera que lo necesite. Bueno, esan digena arabera etapa dena gorrak itoan, ez? Dena gorrak itoan. Esan diga, hau gorraek, urrengore gorraek. Baina, bueno, okerren asfaltu izan, bai. Zumarra batik anazteaz bat, azkeneko 50 kilometro asfaltuan inbier, da... No, gaua, ondo, matzaio kasi que. Bai, trebiak. Oso ondo ikusita animaos. Baina launtza ondila dut, así que nire nego zatia launduko zehor. Eta, bai, rodando, La duda de otra. Vamos a
erronka oso politxa. Baina gauza asko dauzka oraindik lotu gabe, eta berak ere ez du egin oraindik distantzioi olako luzea. Orduan ikusiko dugu. A ber. Zumaiara heldu behar da, fresko, heldu behar da. Etxetik irten da bezala, eta hankak ez ditu kargatu behar momentu baten da ere. Klabia da, ritmoa oso bajua eramatea. Alimentazioa, ordu batzutatik aurrera, gorputza itxiko zaiola. Estomagua. Orduan, berarekin ere izketan egin da dago. Albadu, sopak eta prestauta euki furgonetetan, habituamentuan, eta sopa, arrautza eta pastakin. Eta horrekin, likidua, asko. Oso horreto gorrak. A ber, hasieran batez ritmoak oso kontrolatuta mamarrituk, gure buru ezautzea juk, eta pixkat hasieran oso gora etortzen ohikoa baina, bueno, tramotan da ondo antolatuta zekak, tramo bitzan laguntzaileak bitzak denboak eta ondo kontrolatu ezkeo horrek asko lagunduko zeok, eta, bueno, gero fisikoki aguantatzeiken bai edez, eta mentalki bainat oso gorrek, hori deno zekiu. Eta, bueno, nik uste horre hori parte importantea dekela, baina, bueno, laguntzaileak eta batez gauzko tramotan da nola jutean, eta, bueno, horren arabera, denboa aurrea junalak, eozta gorrako izangoa, eta horreko txibarko daukan gai guztia. Vale. Se va? Alpegi horreki bota galdera. Gaur egon geha, lantaldia inekin etorriko nahi, azaltzen ze etapa dauden, ze tramo, ze desnibelakin, ze denboatan aiatuko gehan gutxi gora bera, eta azaltzen ze inbehar dakan bakoitzak. 8 behatzi juntatu geha, baina denea 14 bat ola izango ja. Nekin etorriko janak 200 kilometroa. Nere burua, ikustet prest, baina, olako erronka batea inoizen naiz hausartu, así que, naiz eta presteon, geho igual komerek izango ditu, baina hortako ere prest, komerioik gainitzeko prest. Gaur egon geha rekorridua, pixkat zehazten etapak eta hola, eta azkenen ateaia 208 kilometro. Uste genuen ondalaro eta marziala, baina 208 kilometro, Donostitik abitzen naiz, eta juten naiz Ulia Jaizkibel Iruneaino, Irunetik Astigarraga Hernani Lasarte, gero kostaldea sartzen naiz Usurbiletik, eta Debatik Elgoibarre igotzen naiz, eta Elgoibarretik Zumarraga Ordizi eta Asteasuaino, 208 kilometro. Bai, zerbait bali naiz da buruz gorra, gero ez dakit eunen ala izango da, baina bai, normalen, erure gorrite jot eta erroka gainitzeko, hor. Egunon. Hau egualdia, ez? Txarra. Aldatuko, hobea. Nahi du nahiko, Espero dugu izan, estela. Ostras. Osaltzea. Txikita pixka jarriko dugu, ez? Ze urduri ordu no ze. Ez, pixka bai, baina ez, behin digan ez. Igual gero... Gogotxu ordu. Bai, oso motibo eta gaina esnatu naiz, lagun baten mezu batekin, ez nuna espero, eta mezu oso polita,
Kriston animo pila dauzkat mugikorren eta motivatu dit pila bat. Ya he hablado para el seguimiento en vivo. Creo que voy a poder. Voy a probar con el Garmin, que me ha dicho que se puede sí o sí. Luego también con el reloj, he mirado la aplicación, así que eso estaría de la hostia, tío. Que la gente pudiese salir en vivo. ¿Vamos a preparar la ropa o qué? ¿Armar prepatu deu? Bueno. Conjunto prepatu deu, de cambio. Porque igual dia ez da osuna, eta arropa aldatzeko. Hau, ateatzeko eta gaur jartzeko. Hau, bukaera dago. Gero izena jarri berri dugu, non boltxaka. Hemen sartu ditut bi, oza, konjunto bat, biseta gatzatola, baino, termikoa, maia luzek, xira. Laguntzailea botazu, Ez dakit laguntzailea, horrena botako itena. Bueno, eta ez dut esan. Zer? Hori sportwearrek, abesle bezala, ekipazio berri egin digu, kamiseta berria, manga txurikin, jertxek, xira, bueno, denetik. Baltzamotzak ebai, ez da? Baltzamotzak, así que hau da, eamongo duen ekipazio berria. Oso polita. Eta, hoxe, sartuko dugu arropan, hau da motxilan eramango dutela, kit bat aldatzeko, bazpare manta termikoa, onpoientzako ere, krema, rozaurentzako, pontxo bat, Valdiluvio Universal. Bi frontal, bufa, guantek, bi de repuesto, gero hemen janan parte bat, gelak, gatzak eta isotonikoa. Eta laguntzailea, hau ez dugu emango. Eta hemen, bat, bi, hiru, lau, bost soflash, gehi hau, ze kilometro, 15 kilometro egiten ditunen, pixkat eskaz behatzen ditzan, bi ematen, orduan hemen pixkat emango du. Eta, Camelbacka, 15 litrokoa, bueno, gehiegi da, ez dut hainbeste gauza emango, baina, bueno, Decathlonek eman zigun materiala, babesle bezala ere daukagu eta eman zigun Camelbacka, soflashak, txapela, 3 zapatilla pare, 2 mendikok eta asfaltokok, bale? Biguñak, 1 kilometrozko daude asfalton eta behar dugu bigoin pixka. Eta, bueno, makillak, hau aita makilla dira. Así que, bueno, cariño askokin emango. Doixe. Bueno, nola sentitzezea baina, ja gutxi gatzeala. Momentuz ondo goziakin, ja bigarrengo platera da, indarrak hartzen, eta ia esango izan pixka multe izan da, eta... Bai, desente. Bai. Hainiz jasotzen, mezu zaparrada bat, lagunak, ez ezaguna dianak, jendea bilduko dana puntutan korri gaitea, horrek animatzen dit pila bat, eta bueno, egia esan eskertzen da pila bat, eta asteasun ere jende asko gertu edukala, así que... Espero dugu iristea, baina bueno, tengo atea imerro. Así que, a ver, guain bazkaldu, a ver si ez da pixkat, gero ia furgonetartzea guaz, eta... Ia lio. Puñetero lío. Prestatzen. Beno bat ez etorri zen mundua. Zer? Io ikutan da ni azatzen izela, baina uste, hemen merita hundina, zua da zura. Dale, eskerrik asko. Etxo. Guain bai nonez. Ya no llegan puntual. Ia lulula, Chigora, bera. A ver, John Trail. ¿Vamos, salida o qué? Salida explosiva. Salida explosiva. Se comenta a 3:30. Ritmo 3 playas. Vamos. Guain bai nagoela urduri. Lehen ez urduri.
Furgonetan non dago? García, ondo? Ondo hasia laiz. Lehenengo tramo inda. Lehenengo tramo inda. Sensazio, nervio eta ja kenduta. Pasatzeki, gaina konpainia erra, Jon Trailek eman dit. Baina galdu intxate bidian, Horri ikusi trakian, habido tensio nahi. Etxian nire amak sufritzen du fibromialgia gaixotasuna. 10 urte bota eta horretik asko kostatu zaio diagnostikoi jasotzea eta lan pila dago, hoi ulertzeko, hoi hausnartzeko, ez? Nik sufritzea deitzeiotenen, azkenen nik nire ama ezagutu duten bezala gaixotasun hori euki arte, nik nire ama ezagutu dut oso moitua, beti saltxa guztitan sartzezana, igual hortik handatorre nire izateko era hoi, eta gero, momentu batetik aurrea, ikustea amak ezin dula, ez? Lehenoko pertsona hori izan, eta askotan ez dagoetik analtxare, horrek eragin handia izan du niregan, eta asko tristetzen zaitu, ez dezu ulertzen zeatik zure amak ezin duen lehenoko gauzakin, eta gainea behai triste ikuste jozu, minakin, nekeakin, frustrauta, ez dakila ez da zer daukan, eta gauza asko sartzen dira ez, gaixotasun honen barrun, eta horrek eragiteu beregan eta familia osoan. 200 kilometro oitea horiek, egia esan, nik nire zalantza dauzkat nondik atea za. Izan zen nire idei bat, edo lagun batek, aritzek bota ziten pelotazo bat, eta nik ustez, beak bota zitela, eta nik nola bota intziten, esan nien, olako zerbait inbardet, beak ez dut esateit, baina ideatea zen zerbait handieteko erronka handi bat, hoi bai egia dela, ez dakit bere gandiko nire gandik, eta pentsatu nun hemen eskualden gaixo gehien zeuden herri horietatik zeatik ez nintzen pasatzen. Eta hola sortu zen bidea, eta bidea traken sartzen hasi nintzanen, azaldu zian 208 kilometro, eta esan, aurre, eta hortik edo gizan pixkan. Venga, venga! Así con los dos focos. Zemus, ondo zoazte? Zemus, ondo? Hala, venga, ánimo. Es que... Agur. Entrenamendu plangintza, proiektua azkenen 2024an hasi zen, eta triatloia eta duatloiakin hasi nintzen. Hortik gaina pixkat entrenatzen zoaz, baina esango nuke kaina uztaietik hasi ginala pixkat entrenatzen. Egia esate bali maizut, oso intermitentea izan da nire entrenamendu, gauza batengatik edo bestengatik. Konstantzio ez detelako eraman, eta bai egia da horre pixkat nire eguna iristezan momentuako frustratu ite zitela, ze azkeren entrenamendu guztik ez nitun bete. Baina, bai eraman dut normalen baino konstantzi gehiago eta egia esan konfiantzakin aiatu nintzen. Laguntza izan dut, Xabi Irazu, Galti Errendimenduak entrenatzaile bezala egin dit, eta gero aritzeke bai, beti indar entrenamenduk edo moralki, beti horre ondanei bultzatzeko, eta egia esan, lagunaz aparte,
lagundu diate erronka hau aurrera ematen. Bila txintxatu asko ite ziaten, gauzak ondo iten ditunen, guainik eta gehiago txintxatze ziaten, eta gaizkite banitun, bagia esan motibatze ziaten, ze bakite nundik natorren eta ze gauzak egin dituten, da, orduan hori laguntza handia izan dira. Lasai, lasai. Bai? Duro. Egunon! Zemus ekipo. Foto! Venga, oye, bici. Ya tú. Vale. Bai, atak ondo. Elikadura aldetik, egia esan, nik nahi nun janari normalakin esango nukena, nahi nun horrekin eraman aurrera erronka, eta ez hainbeste gel eta gauzekin. Eta orduan, galdetu indet, ez, ezagun batzui, adibidez txomin izuntza, eta pixka galdetzen eta informatzen, erabaki genuen ze elikagai hartu puntu zehatzetan ez, baina euki aukera hoi, elikagaiak aukeratzeko aukera hoi euki, eta behintzat hoiekin jun probatzen. Egia esan, gero erronkan bertan gauzak aldatu zian, baina asko zinen atea. Erronkan bertan abitua jamendu berez hasieran zeuden jarrita 10-15 kilometroro. Baina eskerrak egia esan txominei bai, esantzula tarte intermediotan jartzeko, beste abitua jamendu puntu bat, orduan ateatze zan 6-7 kilometroro, furgoneta zeon abitua jatzeko. Orduan, izan zan egia esan laguntza ikaragarria, batez ega 1 kilometrotik aurrera, kilometrok luz egitezian, denborare bai asko zan, eta 6 kilometroro furgoneta aurkitzea eta jateko aukera izatea, eta urak aldatzeko, izan zan Jesukriston laguntza. Furgonetan, nik esaten, nik pasaitu 40 ordu loin gabe, baina egia esan, beti nerekin dago nere bikotea, Mirian, egon zan furgonetan beste 40 piko ordu loin gabe, etzan ez da muitu irein furgonetatik, beti pres dena atento egon zan, eta egia esan bere laguntza gabe desinte zailago izango zan, eta gero Carlos, nere atxa, eta txomin izuntza egon zian, eta baita Arturo ere beste lagun oso min bat, eta behaie lau bosten artean egin zituzten 40 horrok. Zesateki? Zesateki. Gorra o zer? Azkeneko bitramo... Sufritzen? Bai. Hanketatik, burua, hortxe zemaki jora, bera... Baina, seguimos. Seguimos, a full.
amigo, pero siempre es mi hijo, tío, a tope. Es un titán, ¿eh? Tío, Has criado una bestia, tú. a ver si pasa buena noche y raca, vayan a festejar. Hombre. Pirata, bueno, egia esan, lagun batek komentatu ziten, ikusgarritasun emateko gauzei, zerbait ikusgarria egin behar dela, eta, pirata zapia zeatik ez nun jartzen, eta, pirata modun jun, hoi alde batetik, eta bestetik ebai, nik beti esatete ez, piratek ez zutela galdetzen ez, beste barku bat bazekaten abordatzea, eta zerbait nebali mazuten, inite zuten, eta aurre aite zuten, eta, ni izatez bai, pixkat pirata naiz zerbait sartze bat zen gurun, eta aurre aitet eta horren bila ni joa, edo zerbait ingo goa balimaka, pues eix, nahiko piratila naiz bai, egia. Piezate, ondo? Ondo. Gorra funalde gaua. Oso. Ingen bideoa... Sea Instagrameako... Teatro egiten. Que se iba torciendo la cosa y... Bueno, al final se ha convertido en realidad. Okertu intzan benetan. Bai, ez? Okertu intzan benetan. No se izan de pájara o...? Ez, baina... Burua, ja. Burua, 6 kilometro gora, gorputza auskua dena, eta... Zinen, da gero bera okero. Mendi bat zeuderekin. Burua belegun. Burua belekuntze. Guain pixka emozionanta, azkenean. Isto gandepi adoratzetik, da... Hoi eskertzea. Guain... Bai, izan tropela, ezterreko, Bueno, hoxe, emozionauta pixka da, ziren erronka, ni betetzen nahi naiz, baina helburua hauxe zan. Jendea... Jakitea zertan gaixotasuna, eta jendeak bat itea. Eta hoxe zan helburua. 100 kilometro egitea gutxinekoa. Zai, guztak, gaur jendia zeok, Hai liada ahora, tú. Hai liada. No sé. Tegi zertzeoge, baina, disfruta zagetxo. Nezik eta. Aiatu gala? Aiatu gala, tío. Errogei ordu. Arraiuk, Aurpegi hoi... Urko kesantzeak. Bai. Disfrutatu aldek? Pilo bat disfrutatu deitan. Disfrutatu pilo bat sufritxure, baina... Asarreturi nomen naiz, momentu batian. Asko gainea. Ze pasaek? Atziatela usten gehatzen. Eta nik 10 minutuko deskantxu eger nun, borroso ikusten nun, erdi marea duta, eta 10 minutuko deskantxua nahi nun. Flo ez, deskantxua. Eta eta aurrea juteko, eta segi. Osa, esplotatu indile ordu, ne? Nik esan dira, 36 ordu damak izkitu oinez. Ez dira zuen utzi ez da segundu bat geldik egoten, ez 10 minutu. Bueno, pixkat aurreago nik ustetu mildu indiala, eta 10 utzizkiat. Da hor, buelta bandillo, ez? Buelta bandillo, karo, ni banekin nik ere negortutza pixka ez dutzi, eta buelta mantzioa asuntua, eta azkeneko bagixe ordizitik aurrea kostatare bat izugarri, baina, bintzat, sentsazio que xente hobientzia. A ber, gaztiak, nola ikustezu Beñat? Beñatekin sartuko zeate plaza? Bai, baina korrin behar dezu, Nik uste mantxo ingula. Oso mantxo.
Ari zer begiztako? Bueno, Miriam, zemuz ikusi duzu ailegaera? Iritsi da bai, pozik, oso pozik, ze egia esan bukaera pixkat sufritu indeudenak, beak, gehien bat, seguru. Baina gustora, pozik ikusi zaio, irrifartxu atera da eta alaxe iritsi da, arro behataz. Ba, bida, ni tamalez beti esan diaten eguraso txikitatik daukaten zerbait dela, baina beti esate duen bezala, mediku pila bat pasagarri izan ditut, diagnostikoa jaso izan arte. Eta diagnostikoa jaso nuen azkenen 2011an. Nire egunerokotasuna bada pixkat variantea. Oain eskerrak lanen nago momentu honetan, baina 2024 adidez urte zaila izan nuen, jada esentekin. Ze suposatzeiten, goizetikan gaizki jeiki ezin neke izugarria mina artikulaziotan, buruko mina, burun karga, sintomatologi pila bat, kolon irritable, digestibo pire bai gaizki, bertigo, da hainbeste sintoma dira, zaila dela azaltzen. Bale, eta ze suposatzeu Beñatekin duen proiektu guztionek, zuek bezalako pertsona batentzako? Ezin da hitzetan azaldu, ezin da. Egia da urte bete hola 2024 hasieran hasi ginen pixkat beakin elkartzen, eta guretzako izan da, esate izuten bezala ezin da hitzetan azaldu, beti hor dago, deitzeko, hitzeiteko prest, ez da bakarrikan proiektuako pertsona bezala, beak daukan balorre hoi, ez da bazantzik. Zemuz ikusiek Beñat? Ondo, tartetxuak oso alai eta beste tarte batzu bastante burumakur, baina ondo eutxillo. Elgarati gantzuela jungina, bide horritik, geho tramo bastante txarra pasa genuen Irimo gora eta Zumarraga jetxi arte. Zumarragan ja bide horri hartu genuen, da bide horritik txipi txapa, mantxo, honen jo. Beak borroso ikusten nahi omentzan, da belauneko mina hasi zaiola eta gehatu inbiartzula eta guk ez gene joan gehatzen uzten, da hor aserre puntu bat eukigu, hor maiztegi behasain aldea. Gauen dio, esan ez, 36 ordu damazkit eta 10 minutu gehatzen ez aldia zu eutzi bihar da ez, eta segin bihartzala eta alegian jo, gehatu gabe. Irimoko tramo txar hortan ordu bete galdu deu eta pixkat rekuperatu nahiean. Bukaera pixka frenatu bihar izan du, goiz gatu zelako, azkenia sobra. Hemos llegado ya. Sí, estamos aquí. ¿Cansado? Un poquito, pero más emocionado y más orgulloso que otra. Y bueno, el inicio... Miriam es la que ha hecho todo el papelón. De choferes hemos estado mi amigo Arturo y yo. Arturo la primera noche y yo la segunda. Y bueno, el tema de avituallamiento ha sido bastante llevadero. Teníamos un capitán bastante bueno y no nos dejaba salirnos del guión. Y aparte, él mismo nos llamaba avisándonos de posibles cambios, pues oye me apetece sopa, oye me apetece caliente, me apetece sólido, y entonces ahí íbamos jugando un poquito. Eso es, había unos avituallamientos cada 7 kilómetros y medio, 8, y luego había unos intermedios que él no sabía, pero estábamos ahí por si acaso hacía falta alguna cosa. No, los mayores problemas que hemos tenido ha sido con el GPS. Pero por lo demás, solventado rápidamente y nada, todo bastante bien. Y dormir poco, ¿no? Dormir nada, no da tiempo. A las 6 se ficha, a las 5 hay que levantarse para sacar al perro a pasear. O sea que... Pero bueno, y el pecho viene grande. Leire heldua, fisioterapeuta, eta gaur Beñaten etorreran hitzaldi bat ematea tokatu zaizu. Komentatu pixka hitzaldi hori zerren inguruan zan eta zertaz jarduntzeaten? Bai, itzagin dugu gehien bat ariketa terapeutikoa eta nola horrek lagundu dezaken fibromialgiaren sintomekin ere bai eta horren abordajearekin.
esaten duzun bezala pertsona bakoitza mundu bat da, eta orduan profesional sanitariok daukagun eginkizun nagusia da ikustea pertsona horren kontekstuan zer den gehien afektatzen duena sintoma guzti horiek hoberen edo eramateko, eta kontekstu horren inguruan saiatu aldaketa hoberenak egiten emaitza hoberenak lortzeko, ez? Orduan, fisioterapeutaren aldetik, ariketa terapeutikoan laguntzea ezinbestekoa iruditzen zaigu, minak aurrera eramateko, fatiga ere fatigan laguntzeko, eta baita ere sozializatzeko, ongi pasatzeko, eremu seguru bat sortu, pertsona hauek ere ariketa egiteko, eta horrek dituen onura guztietaz aprobetxatzeko. Garrantzitsuena, momentu honetan badakigu ez dagoela tratamentu eraginkor nagusirik, ez? Orduan, sintoma horiek gubenen eramateko zeintzuk diren investigatzea garrantzitsuena iruditzen zait, eta bestetik prebentzioa lantzea, ez? Badakigu gaur egun daudela gaixotasun degeneratiboak, gerozta lehenago jakin gaixotasun hori sufritu dezaken pertsona bati nola lagundu, diagnostikatzen lehenengo gauza, hori izango litzake niretzako lehen pausua, prebenitzea eta behin badakigula gaixotasuna hor dagoela edo egon daitekeela, ze abordaje mota diren hoberenak jakitea, eta horretarako investigazioa ezinbestekoa da, eta beinatezelako pertsonekin eta beste profesional batzuk ere, fibromialgian inguruan investigatzen daudenen laguntzarekin, aurrera jarraitzera. Aurrera segi, nik beharranekan gehatzeko, eta ondo nokituten laguntzaileek. Gaixotasuna dakatenei zer esanez borroka jarraitu behar deula, eta hoixeteatzen zain. Eta laguntzaile guztiri handienak erronka honetan, asko izan diala, mila esker bihotzez, zerrei esker, lortu dugu helburu hau, eta egia esan hau da ikaragarria. Hainbeste jende, gaixotasun horren alde, Ointzat, ikusgarritasuna ematea, hori zan helburua erronkatz aparte. Eta hoitxe beste gabe. Eskerrik asko.